Zoritxarrez tartin-tartin dakau erasun barri, egunerokotasunin emoten den egoera bat da, eta denporia pasa ala, ba, ikusten duen modure, larritzen duen kontu bat. Azkanin, berak hartzelik beti esaten duena da, ez? Pertsoni txikitzea da, txikitzeko da preparata, eta larrik ikasik da zen presun hor areagotu etxen da egoera hori, ez? Eta gerora, berak gaixotasunak badaki hau eta esan izan dugu sarri berak gaixotasunak eratxetzela jarrera aldaketa eta bat. Eta kartzeli ez dela horretako leku egokixe. Eta orduan, berak gaixotasunak tope etxen dugu kartzelin sistema horreaz eta kartzelin sistema horrek erabiltzen dugu gaixotasune bera eta beran adultasune zapaltzeko eta desanimate horretan eta pertsonia purtze horretan jarraitzeko, ez? Alde batetik aurko elkarteratzi hain harine atzo erazu emon eta da erantzuteko, esateko nahiku dela, erasun aurrin gure salaketa hori etxeko, eta beste alde batetik zelan ez, berandu baino lehen, Ibon eta Larriki gaixo da zen beste 10 preso politikupe bai etxin berdau zela, eta euran askatasune eskatzeko. Olako gauza bat aldaten gatzunin, ba, normalin ba, txarto, oza, gatzezaz, impotente, ez, zu joder beste bat, pintxeza beran, beran situazioa eta ez da izaten, bape agradable egiz esan. Zaholako notizia jasoti, ba, egiz esan, asko kostain da horre gero buelta moti. Txo momentu, ez daki hau, bera zelan dan. Daki hau, atzo informeizan eguan ela ondiokan, golpik animikamente ba, ondo ero, esango erau ondu, ezaguan bentsat derrun bata. Bai. Eta gero fisikamente ba golpik eukazen, burun emotzez ostikarak, zurret momento baten, ja enfermeixan eguala, ja joten hasiak honin funtzionatxo bat dartarak emoten hasiasko zen arpesan, bera kamila gainin eguala, ba momento baten kamilatik beran buru lurrea botaban, da lurrin izan bola bat, eta lurrin bola baten jeguala, ostikarak hasi zin antxe, ba, euskalo, zema funtzionatxo, ba, diru funtzionatxo, eta horrek eta gorpuz guztien eta burun be bai. Eta hortik hasi izan zurretiko doletan, gero dauke bekokizan beste golpe bat eta da ba bueno. Gaur bertan joan berri izan da ama Madridea bixar joan ahal izateko atentzion al pazientea, principio de Asturiasea, maxatzin, eitzen resonantzia magnetiku, atzana, principio de Asturiasen eitzen da. Ba, aretzen zedin bile. Zeta, eta gau, haren resultau paperin bai jaso dugu, Ibonek bizal dute, baina faltaten gako, baina faltatena bera DVD, nun jasoten den ba, informazio ibera, ba, ze burun, ba, realmente zelako zemata abantzara ben, edo ez, beran gaixotasuna. Egiz esan, batutetan informazio jaz, ja, nahiko izan miko litzake Ibon berriro etxeratzeko. Baina, bueno, jake analizak eitzen zen, ba, nire hau ba, eskuratu. Baina, nire zen, geuguz eskuratzea, gure abogagoa emoteko, eta gero gure abogagoa sartzeko bat juzai, beda, nalai, baina, deitute zen, kartzelin partetik eta audientzia nazionaleko parte, eta ez dala, iserako intentzio irik, Ibone, hori asuntu hori bideratzeko, ondezen horrek informazio jasoteko eta ikusteko realmente zer dakarren, zer ez dakarra. Situazioi bat, abandono total, da zeruten, da horretxez besti konformaten, eta lantzin, ontsa gertara morun, ba jipoitu etxen dabe. Jipoitu etxen dabe, izelako motibo baik, edo eurak provokatako situazioi batzun ondorixoz, ez? Eta atzoku ba izan zen beste olako ze bat. Ez dutzen esan, enfermesia erun biben esatzen, ondiko ez daki gauzatxik erun biben enfermesia, eta hori de beste gauza bat, ez daki hauena, berai, por supuesto, ez dutzen esaten. Medikuan eruten denin betiko galderire, mediku dinot esan, esterno batea, al principio Asturias, erakorra ere humana janen, donde estan, ez da hojakitzen, eruten baraben, okulistiana, neurologuana, ez daki, berta jart, ez da hojakitzen, zer dan, medikuk esaten daudar bali, nunda honen informi, karri zu informi, zaten ze, esposataran pertsoniak, hau situazio, ja repikara nint zei, sortzi bidar, ba, zu amen, ez da, izelako intentzio irik, osatzeko, eta intentzio ire, kastigat, jatzenin enfermeire erutit, ospitzalea eta erutit, bera bihurtzen da, bera kastigo bat, ainadi du, eta bihatzen da dena hoxera, ba,
ba holako ze situazioa izan sortzi eta bere azken finin derrun bati, ez.